Kaixo, nere supertxiki eta superfamiliak zer modu zaudete. Gaurkoan pantailei buruzko artikulu bat irakurtzen aritu naiz. Eta 2 puntu aipatzen zituzten. Bata da, esaten den bezala, sedentarismoa, zer egiteari usten diozu pantailan egoteagatik. Eta bigarrena, atxeden eza. Gero eta denbora gehiago pasatzen balin bazate pantailaren aurrean, atxeden gutxiago, lo gutxiago eta beraz zuzenean osasunerako kaltea dauka. Horrekin zesan nahi dizuet. Beti esaten deguna, debekatu ez, baina kontu zain kontzientzia gehi daukagu pantailek ze eragin negatiboa duten pertsonengan eta batez ere ume eta nerabeengan. Gogoratu bata da sedentarismoa. Zenbat eta ordu gehiago pantailari begira gure gorputza geldi dago. Eta ez du ez aktibidaderik gorputzean, ez naturan, eta estimuloak ere ez dira lantzen. Azkenean forman mantendu behar da gorputza. Bigarrena eta importantea ere bai, atxedena. Orduak kentzen badizkiogu atxedenaldiari, ez ditugu reparatzen gorputzeko eunak, neuronak eta bar. Eta oso kaltegarria da. Beraz, badakini nabilela ere pantailekin, baino batez ere da gure erabilera jakintsu baterako. Ados? Benga, jarri ze iruditu zaizun garrantzitsua, lehenengoa, bigarrena edo biak.